Egunon guztio ize moduz, goizeko amabiak ogei gutxi, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, Gasteizen Andre Maria Zuriaren plaza ederra, momentu honetan nola dagoen ikusten ari gara, gaur egun berezia etxeko txikien entzat, umeen eguna gaur Andre Maria Zuriaren jaietan, eta berehala, ogei minutu barru, eguardeko amabietan kaixo ze moduz, bueno, bazeledon txiki eta durneren jaitxiera ikusiko dugu, hemen dik, jaitxiko dira, eta berehala, bueno, eurekin egoteko aukera izango dugu, nola bizi duten festa txikienek ere jakin nahi dugu, gonbidatu bereziak ere izango dira, bestak beste, bueno, zeledonen zain ere bagaude, Gorka Ortiz de Urbina, berarentzat urte berezia izaten ari da, 2023ko hau, bueno, bestak beste, 21. aldiz zeledon izan eta gero, ba, bueno, ba, azken urtea dela iragarri duelako, egingo dugu kontakizuna, zuzenean hementxe egongo garalako leku ederronetan segido dagoen, astelena, eguzkia, goizion freskotxu egonda, baina ja sekulako giroarekin hementxe gaude, zuzeneko, bueno, ba, kontakizun hau egiteko gogo handiz, asko gustatzen zaizkit niri, asko gustatzen zaizkigu, Gasteizko jaiak, Andre Maria Zuriaren jaiak, eta esan dugu astelen goiza izan arren, hemen Gasteizen Arabako hiriburuan ez dago egunik, hemen guztia festa da, datorren asteazkenera arte. Esan dugu, amabietan ikusiko dugu zeledon txiki eta durneren jaitxiera. Iaz dere mentxe guan ginen, iazko irudiak motorrak berotzeko. Hortxe, iazko irudiak elai eta unaz, iaz Edurne eta Zeledon txiki izaten, Iratxe Kalbo eta Ametxe Busto izango dira 2023ko protagonistak gaurko jaitxiera honetan, umen jaitxiera honetan. Bueno, esan dugu 2023, Gorka egunon. Egunon. Zeledon egunon. Zeledon egunon, baina bueno, ja gaur, Zeledonetan ezka txiki, Edurne txiki dira importantean, ez? Nik hemen nago, ba, bedeik kompainia egiteko, baina gaur ez dute zer egin behar. Entzun, zeba maitasun jasotzen ari zaran, zer erra? Bai, bueno, daukat urduritasuna, bueno, egun hauetan normalian jendia agurtzen zaitu, baina aurten eskerrak ematen eta oso unki egarria. Gorka, ederra, egin duzun lan guztia bebai, orain 23 urte, hasi zinen zeledon gorkusten, 21 urte izan dira, pandemiare tartean izan dalako, 21. aldiz eta iragarri zenuen, aurrekoak egin zuen moduan 21. agur, erabaki ez da erreza bez? Ba, erreza da, azken nire mazura dakizun noiz azten duzun eta noiz bukatzu nahi duzun. Pandemiaren gatik, bi urte gehiago egon nahi, baina, bueno, primerakoan, orduan, bukatu da, beste bat etorriko da, eta segura eski ondo egingo du. Nola bizi izan zu, aurtengo, jakindazken adana? Ba, hori, montaia errutza bat da zela, azken nire, ba, hori, jendearekin, poza, momentu daude horik, unkigarriak, negarrak baita, azken nire, ba, jendea... Hortxe irudiak ikusten ari gara. Horten, primerakoan izan da. Baina, ze pasillo, ze zerrez egin zuhurtu. Horritzea egatik, uste dute, nola azkena zela, uste du jendia lagundu gaitu, eta bueno, ikusi nola da joan beraiek eren, ez? Oso eta inguratu da, berezia izan da zuretzat? Bai, bueno, nik badakizu, bueno, Gasteizen daude, arazoak izan direla Komisio eta Federazioen arloan, baina hor momentu horretan daude biko blusak, ez? Orduan, niretzat unkigarria, 2007an, lehenengo aliz hasi genuenean lagunekin, laguntzarekin, ez egoen arazorik, eta denak etorri ziren, eta orain daude, batzuk, kuadria batzuk daude federazioan, eta beste batzuk daude
komisio de Bruselas, eta neskaz, orduan, bueno, aurten nik ere baki nun beraiekin etortxia, egitea, nola azkenez, eh? Ba hori, ziklo hori izteko, eta bueno, ikusten da. Ez? Eskerrona, adiraz izan nuen, bihotzean eramango duzu, jende guztia, Gorka? Ba, azkenean, ba, momentu hori, inkigarriak, azkenean daude, 21 jeitsiera izan dira, primerakoa izan da, eta orden inkigarria. Iaz baita ere, azkenean bi urte egun genuen, jeitsiera egin gabe, festa gabe, oso berezia izan zen atxo, eta orden ba, kristo. A ber, esango dizut, zer gustatzen zaidan zurie? Zurekin egoti, eh? Oso, bueno, gurekin oso eskuzabala izan zara lako edabide guztiekin esango nuke, baina 21 urte hauetan, eta izan dugu alkarrekin egoteko aukera, azken urtietan bebai, ze ikusgarri, tasun eman diozun, euskarari, esate baterako, euskarare entzuten da, ja balkoian kantu gabe euskaratuta, eta ze ikusgarri tasun eman diozun, bueno, emakumeok, jaia, bizitzearen eskubidorri bebai. Bueno, ez que normaltasuna sartu behar dira gauzak, ez? Euskara baita, bueno, Iñaki peket izan dit, pena zeukala euskaraz ez hitz egitea, ordu nik, bueno, euskaraz hitz egiten dut, erabiltzen dut, eta beti egon behar da, txetik, ba, gauzak horiek egiteko, eta neskak normaltasunez, eta bueno, egon ginen, ez, 2002-an esan duen hainbeste neskak kuadrietan, eta orain txe, iaia gehiago dira, ez, jarri dute, ikusi dute, okerrak taldekoek jartzen dute, ketimblela, azkenean daude, maztalde azkebrutzaz esaten da hemen, eta goza, polita eta normaltasunez hartu dira. Bueno, horren erakusgarri besteak beste gaur ikusiko dugun bebai, zeledon txiki eta hasieran neska txikia zena, ja izen hartuta eta edurn eta bar, eta bar, bestelako pixu bat emoten, bueno, ba, bardintasun horri, ez da? Azkenean, bueno, gozak normaltasunez hartu behar dugu, ez? Azkenean, neskak ere eskubide berdinak izan behar dituzu, eh? Eta pizkanaka, kostatzen da, baina lortuko dugu, edo bestela ez lortuko dugu, ez dago besterik. Así que primerako gara. 2001 esan didazu, baditugu irudi horiek 2001 Gorka, lehenengo aldiz Zeledon bihurtu zenien, atzera begiratu. Zeharin pasatu da atzera begiratuta, baina 23 urte pasatu dira? Da bizi bat, bizi osoa. Ma hori begiratu, honen zenekien zer egin, ez? Azkenia ma hori. Normal ez, bueno, gero, tabla sartzen dituzu urtero, eta begira, adiegatzen zenean, bueno, bazteagoa, eta hor, Alfonso Alonsorekin, baita, eta gira, lehendakaria. Bitu, bai, Ibarratxe bai atzien. Asi que, bueno, claro, bi hamarkada izan dira, zen bat gauza pasatu diran Euskal Herrian be bai. Gauza asko dira, ez? Euskal Herrian politika arloan, den eta gobera, baita, baita, gaizki jarrita, ikusten duzunean hori, txapela gaizki jarrita, ja, bueno, urte, Iñaki esaten zian, Gorka, zapia, jarri ondo, ez dugu txikun bakero, txapela, eta azkenean adiegatzen zara hemen, eta daukazu urbiletasuna, eta bena, egingo dugu, eta gero konturatzen zara, ez? Hogei bi urte eta gero, hemen ikusten duzu, eta bueno, txapela hobe, jarri eta gauzak horik, manera denborarekin. Alkata ezberdinak, esan zenuen abuztuaren lauan bebai, bueno, ba, telebistaz jarraitu nuen inja etxiera, ze giro. A ber nola egiten duten, seguro gai, ondo, urduritasuna izango dute, baina, bueno, nik bidea esan dira zuena, hemen egongo naiz beraiekin, baina atxetik.
bere eguna da, beraiek disfrutatu behar dute gaur, eta hori da unki gara. Alkatearekin eta kultura zine bontzearekin, hortxe, iratxe eta metx, zeledona txiki eta durna izango direnak aurten, ze sentitzen da? Dinot, erantzun kizuna dalako, gauza bat apentsatu, zu nagusia izan nabitu ze pasaten da, bai ume hauen burutik ze pasatuko da, badakit ez zer egin behar duten, baina gero egin behar da. Zailagoa da bere entzat, azkenean txikiak dira, gero, ba hori, hemen agurra dantza egin behar dute, eta bueno, azkenean, desberdina, nire jende gehiago dau, berai eta torte lasaiago, baina normala, eta bueno, hemen ari gatzen direnean, ba, segurazki urri dut azena ja, pixuan eukiko dute, eta ja hemen, ba, gero ja, hasiko dira, haber nola besten duten, nola zer hitz egiten duten. Dantza egin da, piku zuzeneko irudiak ikusten ari gara, dantza egin da goizien irudiak grabatu ditugu. Zeledon txiki eta Edurneren aurrezku hori ere, bueno, ba, ikusgai egongo gara, hortxe. Bueno, ze giro ederre dagoen, ze guraldi ederrerekin egon garen, hortxe aurrezkoa egiten, eta ze garrantzitsua dan, Gorka, biltzea guztiak, festara, eurek ere jakitea, zeren parte garan, ze herritan gauden, eta parte hartu, ez da? Hori da, azkenean, Gasteizko polita duena da, azken jendia dagoela beti kaleetan, buruza gaude, buruzatan ezker gaude, fanfarrekin, oso gillo berezia da Gasteizen, ez? Nire gona izan naiz Bilbon, Donostin, Iruñan, ez telegon bezala, ez? Gorka urdiruna bezala, baina hori, desberdinak dira. Normalean Bilbona txosnaz adibidez, baina hemen Gasteizen erdia erditik giroa dau, bluesak giro asko ematen dugu, eta bueno, Iruña badakizu aurten egon naiz baitan, eta bueno, gozak politak dira. Bakoitza bere berezitasunekin, baina esan dako, Gasteizko Andre Maria Zuriaren jaiak mundialak dira, esan dugu, mundialak. Zuriak batzukin egon zen abuztuaren lauan gauean, eta primeran pasatu zuten. Ba hortxe goizeko irudioek ikusten ari gara. Bueno, esango diot, zuron duen Ane Pedruzade bat daukagulakoan egun hon. Baina, gustatzen zaidana, eta bi hori esango dizuet. Besteak beste, bai gizon eta emakume izatie, mutiltxuetan eskatiltxu izatie gaur ikusiko ditugun pertsonaiak, berdintasun hori, eta Andre Maria Zuriaren plaza okupatzea. Gazteek okupatuko dute leku berdina, nagusiek okupatzen duten leku berdina. Hori garrantzitsua da, bai? Ja, plaza berria ja, geratu zen txikia, orduan ja, ba, haundiaen ere egin behar da. Tanak agurra esaten, tanak agurra esaten, Gorkai. Mar protokolo Gasteizko udalaren protokola, ba, ja deitu dit, ba, hori. Ane goteko eta, bera, tranquilia, lasaitasuna. Ondo, plazan, Ane, dinot, plaza hartuta eta zentralidade hori emonda unieri bebai. Bai, eta gero eta jende gehiagorekin gainera, Zeledon handia, izten denean, 80.000 lagun, pentsa, bada jendetza. Eta iazko datuek esaten zuten 80.000 lagun urbildu zirela, hori plaza berrialen ezinezkoa zen, hain zuzen ere segurtasun arrazoien gatik leku aldatu zen, ja txiki-txikia geratzen ari zelako. Eta 80.000 lagun badira eta esaten dute urtetik urtera, badoala gero eta jende gehiago animatzen eta ikuste besterik ez dago, familiaz josia, jende piloa eta txikien eguna ospatzeko gogoz. Txikien eguna ospatzeko gogoz, nagusiena beha izango da, bizarre eta gero aste azkenien egongo gara batera berriro. Segurazki, hemen egongo gara, seguro. Iguera horretan. Momentu horretan ez dakit, ikusten dago sokak eta hori, bueno, egotzen denean ja, azkena izango da. Kipen hori. Da torrez, da torren urtean, beste moduan biziko ditu jaiak. Azkenean, jendeak bai ezagutzen zaitu, ozak, bueno, baina desberdina, segurazki. Ane, galdetuko dizut, bueno, kulturrek italdietan, eta Ane oso ezaguna basta izen bebai. Zer dauka Zeledonek, zer gaitu maite izan dugu Gorka horren beste, dinot, 21 jaitsiera izan dira. Guretzat, gure adineko entzat, bera ezagutu dugu, aurrekoak ez ditugulako ezagutu bebai. Zer suposatzen dugu Gasteiz armoduen, azkanien dalako jaiaren, bueno, simboloa, pampiña da, pampiña gorkusten da nien, ez da? Da zerbait oso berezia, zeitzu esaltza ez dega erresa, da zartzen zaizu ilusio bat eta berak gorpuzten du ilusio guzti hori eta gorpuztea ilusio handan hori, ostras, zorioneko bazu eta zorioneko agu bazure bitartez bizi izan izan dugulako ilusio guzti hori, ez? Gainera erresa, ez? Azkenean, bueno, zuke jendia ja tortzen denean, jadokazu 80 irabazita, ez zaitu uste ezagutzen, baina asoziatzen zaizute, hori, festekin, posarekin, gauza ona, hori. Normaltean, etortzen direnean, orgazkia edo esaten dizute. Barkatu baina, beti errespetu zan diz, eta, bueno, normala, ez? Eta, bueno, ja, txikiak ikusten zaituzenean,
begia hundi horrekin begiratze eta... Zeledon da! Bai. Azkenean da... Itza ingo dugu azte azkenien, oso posteina azte azkenien bebatera guatak aukera izango dugulako, baina jasi gara motorrak berotzen edo zurrumurruak entzuten urrengo Zeledon, bueno, bako atbilek aukeratuko dute noski, baina, bueno, gizon emakume ateak zabalik bedai. Bueno, beraiek baietxe esan dute eta zergatik ez, ez azkenean lehen esan duguna. Sozietatea aldatzen ari da, eta guk aldatu behar dugu sozietatearekin. Azkenean, importantea da, bai, Zeledon izan da, baina barruan da dihoana zergatik ez. Emakumea dago izan ezka azkenea. Barruan dira da naman pertsona izan behar du hori, jatorra, ondo talante honorekin, eta jazta, eta gero plaza igarotxeko, gero eta jendia ikusten da, ez? Horretan ere, orduan, zergatik ez nezka da. Bai, gainera, nesken presentzia gerotan diagoa da urterik urtera ere, gero logeita margaren amarkadan hasi ziren kuadrilleta dintzaten, okera ez banabil, egon izan dira ere, neskaz bakarrik osatutako kuadrilleak, piztiak, lamiak, horrego ziren, hiru esango nuke, eta bueno, ba, izango litzateke polita, ez? Bai, baina, bueno, hobe denak nola gauden ez, ez bakarrik neska edo mutiak. Nahaztuta, batera da. Polita da, aurten adibidez nire maztea, jolik hor dagoena, nire kuadrilla atera da, ez? Normalean, eta eskerrak eman behar diot, nik, ba hori, blusa edo zelon bezala egiteko, bera janditu, bi mutila, kamase, dama lagunte, eta berak izan da laguna, ozak, ozik. Gorka, eskerrik asko, zure moduko Zeledon bat horregaz pasentziz. Dira eta ba bizi behar dute zer den jaia etorkizuneko jaia eurekereekiko dutelako. Beraz, bueno, ba hau beraien eguna leku egin behar zaie, ahotsa eman behar zaie eta ikusi nola bizi duten, zer nahi duten eta hoize lekua eman eta gaur da beraien eguna eta Bidasepolita plaza jendez beteta, umez beteta, ilusioa begietan eta bera ahotsa eman zitzaien hain zuzen ere Edurne beraren izena. Hori da. Eurek aukeratu zuten. Garrantzitsua da, eh? Bai, ez da ba norbaitek esan zuela edo politikarien artean ez baola, ez zen izan gobernu batzar batean, baizik eta aurretan erabezaro elkargunean, hiru izen jarri ziren mai gainean, Edurne, Blanka eta Zurine, horiek dira araban gehien emakume askok daramaten izena, pentsa 2600 emakumetik baino emakumetik gora itzen dira hola. Gure zaindariaren izena daramate eta umeek bozkatu zuten eta horregatik deitzen da Edurne. Orduan, bueno, horra hotsa izan zuten eta jarraitu behar dute izaten. Bueno, esan dugu, Zeledon 57an bueno, sortuta ideia hori, eta bagatoz, aurreko mende herrialdetik ideiarekin, 80ko hamarkada horretan ja umeek batzereko Zeledon txiki hori, eta ja 21. mendean ikusi dugu 2002an ja, neska zana, karo, Zeledon eta neska. Bai. Eta esaten zabiltzena, ze garrantzitsuan izendatzi be bai, ezta? Zeledon eta Edurne. Hori ba, bai, Zeledon txiki eta Edurne. Eta esan behar dugu, aurtere urte hurrena... Bueno, biltzen da, biltzen da, biltzen da, biltzen da. Mira, Eliziako piroteniakoak baltoia... Bai, Erretxebarria, alkatea, Sonia Díaz de Corcuera, kultura zinegotzia... Bueno, txupina jaurti eta, a ber... Bale. Ama
amaierako kanpaiekin, ez? Puntual, puntual. Badoa, badoa. Horretze doaz. Badoaz kontinua. Venga! Harri nintzen espazio, eh? Aquí. Berro, gehi garren urte urrena da, Zeledon txikik lehen aldiz errakatu zuela de Plaza Berria, ze horre, azizan, baina izan zen, zuta gabizko Zeledoi txikia. Pampiña urrengo urtean zarkatuko zuen plaza, eta Edurnere txiki, bueno, neska txiki Edurneren kasuan ere, lehenengo ezuraragizkoa egon zan, 2002 sortu zelako, eta 6 urte beranduago, Zeledon txikiren 25. urtean ere kliko intzigituz, Pampiña sortu eta orduan zarkatu zuten batera. Ze irudi ederra, Mabiak, bai. Erlojuan, San Miguel kanpandorre horretan, eta badatoz, Zeledon txikite Edurne. Hortze datoz biak, ikusgarria da, eh? Bai, egia da. Postal bat ematen du. Hemen txe, gebre, gain-gainetik pasatzen ari dira. Zeledon txiki eta Edurneren jaitsiera buztuen ez azpigarren honetan astelena gaur, baina ikusten ari zarete astelen goiza izan da beste giro daukagun hemen. Zeledonen doinuak, entzuten? Bai, Mariano San Miguel komposatu zuen kantau, eta anekdota bezala, bitxikiri bezala, aurten Gasteizko garagantuak 100 urte, betetzen ditu, ari urte urren urtea da. Eta Mariano San Miguelek berak egin zuen bere ekarpena garagantua erosteko, ze lagatu zituen antzuten ari garen kanta honen partituren edizioa eta bueno, eskubideak, eta peseta bat balio zuten gai horretan pentsa. Eta peseta horrek lagundu zuen garagantuaren erosketan, beraz, berare izor diogu garagantua izatea, gure txikiek, bueno, batzuk hainbeste maite dutena, beste batzuk behar bada ikara gehiago ematen die, baina bueno, bada ere simbolo bat gure hiriarena. Eta Pampiñez ari garela, bi pampiña hauek, jakin dezazuen, garai batean Zeledon txikien pampiñak 35 kilo pisatzen zituen, iaia ume batek beste. Eta noski, bigarren pampiña gehitu zitzaionean, basan, hau ez da posible, pisuak gehitu behar zaio. Orduan, 2018an berritu zen, eta gaur egun 18 kiloko pisua dute bakoitzak, eta 1,5 metroko garaiera daude gomapar eta poliesterrez eginak, eta jantziak, ba, hemengo jantzia, Edurnerena da Arabako jai egunetako oiko emakumeen jantzia, kuadro granate dugona eta zapia, lio zuridon alkondara eta mantela, gerruntze beltza, horitako granatea, eta Zeledon txikirena, ba, Zeledonen berdina, baina gizona beharren, ba, bi urteko ume batena. Ze gero jartzen duzuen Gasteizen be bai, eh? Dinot, danak jantziekin, bai. Zatoz, gu, kanpotik gatozenak, eta aurreko be, ze giro dagoen, ze giro jartzen zuen neskak, blusak, danak jantziekin, ikaragarria da, ederra da, bai. Bere izarri hori de bai. Eta gainera ezin da edo zein lan eraman jantzia, ez? Ikusik duzu behar bada, badago joera bat gazten artean zapatilekin eta jotarena erosoagoa da, itortu behar bada. Baina ez, hola ezin da, oza, jantzi behar da, goitik bera, abarkak, mediak, dana. Eta bueno, ba, gure simboloek, gure ikonoek, hola duten. Ekarri begira, biak, ze jatorrak. Irudiak zoragarriak dira, jai giruan Euskal Telebistan Mabiak eta lau minutu, Zeledon txiki eta Edurneren jaitsiera bizitzen ari gara zuzen zuzenean, hortxe daude buru handiak bezain, gero erraldoiak bezain egongo dira, bueno, ba, umen eguna dalako gaur Andre Maria Zubiaren jaietan plaza erraldoia da. Bai, bete behar da plaza. Hori da, beste batzuetan, hori da, beste batzuetan egoten gara lako beste leku askoz txiki hauetan, eta moten du, jendea dagoela plaza hau erraldoia da, gabitu zema jende lauen, eh? Zema jende zango zen duke dagoela, nire txarra naiz kakotatzen.
hogei mila iaz, behar bada urten gehiago. Zora barri aldira errege hauek, bai, bai, bueno, esan bai, jundierren omenez, muse hori ere gazta izan dagoela. Bai, kartako personajeak, txotak, zaldiak, erregeak, buru handiak, iaz estrenatu genituen buru handi berriak ere bai, berreskuratu dira pertsonaiak, eta beti doaz ba, gure kaleak alaitzen, eta gaur bai, ditzieraren ostean ordu batetan berriz ere ikusiko ditugu kale jiran, hiriko kaleetatik. Eta ematen du heltzen ari direla. Gauza, ikusten dan gauza bat esango dut, ze polita dan Gasteiz? Ze esango izunik, ba? Bai, egia esan oso hiri politean bizi gara, eta tradizio politak dauzkanak, eta tradizioak pozik eta gogonez bizitzen dakien jende polita daukan ere bai. Oitu matxuet dantzan, hau bazuek! Ira hor balkoian, hori bada sortea ere hortikan ikustea. Bada, horietako asko egongo dira zeledonen kanta euskeraz kantatzen ere, lehen aipatu duzu. Hori da. Geu elkartearen eskutik euskeratu zen, kanta, Rubén Sánchez bertsolaria jarri zion letra, eta gaur egun zorionez, gero eta jende gehiago euskeraz kantatzen dut, ziur nago plazan Zeledon Etxeberria egin du asko kantatzen egongo direla. Iritsi dira? Bai. Panpinegi agur, endarain ez dura aragizko egi ongietorri eman barko diegu. Iratxe kalbo eta amets guzto. Bai. Iratxe kamaika urtea, ametxe kamairu. Siberiarrak eta nekazariak. Zer izaten da, bueno, aukeratu egiten dira be, bai? Bai, hori da, blusa eta lesken batzordeak urte bakoitzen egiten du aukeraketa. Eta normalean, ba, betidanik blusako adietan aditutako umeak izaten dira. Aizuzen ere, ametz uste dut, amaren tripan zegoela ja irtetzen zela jaietan, hori aitortu omen zuen, beraz pentsa, zelako tradizioa eta ibilbidea daukaten. Bueno, zer urduritasun egon badan, kortin horren atzigen orain, eh? Urduritasun izugarria. Bueno, ba, plaza zeharkatuta, panpinek egin dute jaitxiera, San Miguel Elizatik, dorre horretatik, postaskalera orain zabaldu, badatoz, eta barriro be, Andre Maria Zubiaren plaza zeharkatuko dute. Zeledon txikik eta durnek, hau bazuek! Oio ipurdia jarri zaitu, Jasmin. Neuri bai, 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 bai. Mira, ganak txalok, hazi honde. Adoaz. Hau ba! Ba, Iratxe Kalbo Siberiarra kuadriakoa da, amets guzto nekazaria kuadriakoa. Eta horre ongo dira euren kuadriakoa, karrera bero egiten seguru bai plazan, bai hemen gurekin balkoian. Ze harrera bero egiteko moduko eguna da. Oso garrantzitsu bada ume hauek guztiak hemen ikustea gaur. Esan duguna, jaietan parte hartu, herriaren parte sentitu. Bueno, referentzia hori ez da, eta transmisio hori egiten dena belaunaldien artien be bai. Bai. Zehozen parte zarela eta protagonista zarela sentitu, hori oso garrantzitsu bada. Bai, hori da. Bakoitza dauka bere eguna, bere momentua, eta garrantzitsua da bakoitzari berea emata dagokionean, eta gaur txikien eguna da. Gaurko programa gainera, bueno, egunera daude umentzako gauzak, baina gaurkoan ere bai, plaza ezberdinetan umentzako kontua, Karriaga parkean abentura espazioa, gargantua dago bertan orain, arratzaldean erdigunera etorriko da, eta bueno, ba, erraldoirekin eta buruan kudikin eta eguna osatuko da. Zer gauzatu izango dute. Zeledon handiaren zat, baldin bada zeharkatzea plaza erronka, ere txikiagoak izan da, eta, bueno, badute lana. Thank you.
Ze irudi ederra badator, ze zeledon txiki eta edurne, zeledonen doinuak entzuten ari gara, eta, bueno, jaigiroan murgilduta, Gasteiz gaur umeen eguna guztoren zazpigarrena, astelena, jaigiroa, etengabe, Gasteizen. Bai, da guzti zoragarria eta gaurko egunez ezin aipatu gabe utzi Joseba Bedia txistularia izan ere berak sortu zuen zeleruntzikiren figura, esan bezala lehen duela 40 urte, duela 40 urte lehen zeleruntzik ofizialak zerkatu zuen plaza berria. Hori da. Ze lehenengoa izan zen Iker Garcia izenekoa, hausaz hartu zuten blusek, zezen pasarako bidean, baina ofiziala duela 40 urte aritu zen plazan lehen aldiz eta Joseba Bediaren zenitartekoa zen garai hortako oraingoan amets eta iratzen. Hori da, badaki zer den zeledon txiki izaten dika zaeztea danak be bai. Endik egun hon zego duz? Non. Berbeta gabiltz hortxe, bueno, ba, eskilaretara iritsi da. Ze sentituko dute hauek? Endika, zer be izan zara zeledon txiki eta? Ba, nik uste momentu hauetan ez dutela ez da sentitzen ere. Bihar goratuko dute dena. Ze garrantzitsua, esaten gabe hitzen dika, umeak jaira erakartzea, umeak parte izatea jaiarenak. Bai, bai, azken finean, bueno, hiriaren parte badira ere, eta nik uste jaietaz denok gozatu behar dugula, eta denok eduki behar dugula gure esparrua jaietaz gozatzeko. Ikusi dugu, aurrezkoa lantzatzen egon direla, goizeko irudiak ikusi ditugu, aurrezkoa ondo irakatsita egon die, Erika? Aurten nik ez diet, irakatsi. Aurten ez? Ez, ez, lana kontuagatik eta horrela ezin izan dut, eta bueno, horregatik ere eskertu nahi nion, hortik ibiliko da jaionen, ere antzataldeko kidea, eta bera izan da... Egoten zaretelako gainganean, noski. Hori da, egun, bueno, astero behin edo birritan egoten gara beraiekin, eta bueno, azkenean binkuloa sortzen da beraiekin. Balatoz! Zeledon txiki eta Edurne! Agurrak, alkatea Zapia. Jasteko prest, alkatea da kultura zinegotzia hortxe. Eta bere alantzen dugu zer prestatu diguten gazte hauek zein den euren mezua. Eta esan dagoa ze garrantzitsua den, guztiak festara erakartzea ze garrantzitsua den. Bueno, etorkizuna esaten da biltzena, askotan esaten dena, baina horrela da. Bai, bai, hemen dugu etorkizuna eta... ametxeek, iratzeek eta beraien belaunaldiko ume guztiek, ume guztiak izango ditatorkizunan gure gazteak, gure helduak eta hiri honi forma eta bizia ematen eta emango diotenak. Badare. Gora Gasteiz! Gora da Marisuren jaia! Gora zeledan txiki! Gora Edurne! Eguerdion Gasteiz! Gaur, abuztuaren 7a den egun honetan, gure egun handia dugu neska eta blusa txikienak. Txikien egun handia da hau, dantzatzeko, salto egiteko eta primeran pasatzeko egun handia. Gure nagusiei erakusteko blusek eta neskek etorkizun handia dugula. Hoy, como el resto de los días, es un día para disfrutar, para gozar y para abrirnos el hueco que nos merecemos. Hoy es el día de los chiquis y os invitamos a disfrutar este día con nosotros y a pasarlo en grande. Hala ere, ez ditugu ahaztu nahi, gaur hemen egon ezin diren ume guztiak, jaietaz gozatu ezin duten ume guztiak eta urtean zehar ere. Zailtasunak dituztenak, gurekin ondo pasatzen nahi ditugu. Porque este también debería ser su día, porque todos los niños tenemos derecho a disfrutar de este día y del resto de los días del año. Horregatik, gure agurrik beroena eta gure desiorik oberena opa nahi diegu ume horiei guztiei. Eta espero dugu hurrengo urtean plaza honetan ikustea. Y a los demás os deseamos un feliz día y que lo pasemos en grande. Y os invitamos a pasarlo con nosotros bailando y saltando. Eskerrik asko eta gozatu ezazu egun
Eau. Bate. ¡Gora Gasteiz! ¡Gora Gramari Zurian Jaia! ¡Gora Bez! Bortxe, zer edo txiki eta Edurne. Bueno, zaura garria, txikien egun handia gaur. Saltatu, dantzatu esan dute, arrobia badagoela, erakutsita, etorkizuna badagoela, erakutsi nahi diete nagusiei, lana da, Lana da. Bai, bada. Umeak erakartzea, arrobi hori sortzea, baina ezinbestekoak gizarte moduan, bebai, ez da? Bai, eta esan dute, Gara etorkizuna bitu hor gargantua, oparitu dute. Egun urte gargantua, eta noski, bai, ez da toroi garria. Eta ikusiko ditugu dantzan eta saltua, eta saltoka gero blusata neskien joan etorrian, beraiek izango direlako gaurko protagonistak, badakite eta mezu hori itzuli digute. Eta ondo pasatu, eta umeak ume izan, endika zer, hau ikusi eta oroitzapena martxan, Oroitzapena ja pixa borratuta dazkat urte asko pasatu dira, baina bai, bai. Gogoratzen dut hor plaza berrian, egun hori, kasuan hiru urtez izan ziren, osake gogoan daukat sartuta. Bueno, zuen familian be, bueno, sabak apuntzu bete sortuta hori guztia, egin zenuten familian be horren aldeko lana. Esaten gabiltzena, 40 urte, baina tradizioak momentu batez sortzen die be, bai. 40 urte dagoeneko harin esaten da. Bai. Umeak ere, bueno, figura hori badaukatela, ezta? Beti, emate du tradizioak beti hor egon direla, baina badago momentu bat non zeozer sortzen den, eta gerora ja tradizio bihurtzen den. Eta bai, familiaren aldetikan lan asko egon zen oratzean, izan ere, 83tik eta 2001 arte gure kargura edo zen, eta gero ja blusatan ezken batzordeak hartu zuen bere gain, eta bueno, arrotasunez ere eramaten dugu hori. Ze giro dago gazta izan egunotan? Nik uste oso ona, beti ezala. Beti ezala. Oso ona, oso ona. Zemur joan dira, jaiak orain arte, bueno, esan dugu, 4, 5, 6, 7 ja, laugarren eguna be bai. Bai, bueno, guretzat blusentzat, nik beti izate dut, niretzat jaiak berez 5an azten dira. 4an bisiat erreserbatu behar gara, eta ondo, ja erdigunean gaude, erdialdean, eta aber nola maitzen dugu, nik uste ondo. Bai bat eta bai bestea, bueno, bazabiltzate euskara bultzatzen be bai, eta ikusgarritasun emoten irian hizkuntzari, bueno, azken neurketak eta sociologia neurketak eta esaten duten, bueno, badola pixkanaka pixkanaka ere bai, Gasteizen bere lekua indartzen euskera. Zer moduzko giro adago, giro euskalduna ere badagoelako, bai. Gasteizko daietan. Blusaetan ezken artean ere ba, sortu da taldetxo bat euskera bultzatzeko eta garrantzitsua da hori ere. Eta zuk esan bezala, gero eta gehiago gara Gasteizen, beti izan dugu hor konplexua 7. Alaba izateana, baina nik uste horri buelta ematen ari garela eta ez dago la dudaik. Periferiak indartzu datoz, eta blusak eta egon zinioten nintzo dromoan, eta bai. Euskaraldi propioa egiten ere bai ez, jaietan euskararen presentzia bermatzeko urrats garrantzitsuak, bai, lehen aipatzen zuen Gorkak ez, ba, genero berdintasuna euskararen aldeko pausuak eman behar dira, tradizioak eraldatzen joan eta leko eman bazaien leku eman bazain kontuei, ba, lekua behar duten leku eman. Bai. Hori da, 2023a esan dugu eta zehoz lan, bueno, ba, lan hori egin daia hasi gara ikusten, ba, berdintasun horretan ikusi dugu jaitxier hori, neskatiltxue eta mutiltxue dano batera eta danok festan, momentu honetan 12:18 minutu dira, eta hortxe esan duguna, zer gertatuko daga, urremen irudian ikusten genituen lehen erraldoiak, buru handiak eta bar, gaur umiek danatariko aukera izango dute? Bai, gaur, beti dezala Gasteizen, Gasteizko jaietan jende guztientzat bago bere gunea eta bere espazioa, baina bueno, gaur bereziki umeak daukate protagonismoa eta zentraltasun hori. Eta, bueno, orain hainbat ekintza ezberdin daude, badakite Soroa kuadrillak sortu ditula hor joko batzu, badagola ere berezia kuadrilla argazki txiki sortutela, eta gero ja kale jiran beraiek izango dira protagonistak, txoko aukiko dute kale jira artean eta buelta. Ba, eta hola leku bezala Peña Floridako kondearen plazan eguerdian eta arratzaldean Fernando de Piero Lapezikoaren plazan, umentzako ikuskizunak egongo dira, zezentzuzkoa gauean beti dela beraien oso gustoko, aurten ordu erdi aurreratu dena, esan dugu Arriaga parkean lehen egiten San Prado parkean, orain Arriaga parkean egiten da espazio, aventura espazioa,
garagantuari hortik ibiliko da, buruhondiak, erraldoiak, bueno, nik uste badagoela zer gozatu eta ondo pasatzeko aukera dira. Ze ondo inguratuta egoten garen gu beti zatozien bako txien, endika, ane, eskerrik asko, etortzi arren. Plazer bat, ane, kontakizuna zurekin egitea, plazer bat, endika, urtero hemen ikustie, ja, danok zar, baina zeledon txiki izan gara lago goratuz. Hori da. Osondo pasa. Gora Gasteiz. Eskerrik asko eta gora. Ba, hortxe, bueno, beste konbidatu batzuk ere baditugu zain, bestak beste etorriko direlako, ez Eledon Txiki eta Edurne, eta, bueno, borain Jesus Prieto antropoloarekin hitz egingo dugu, 12:20 minutu dira, eta hortxe ikusten duzu. Duzu behiru dietan nola argazkia gataratzen ari diran Zeledon, eta Zeledon Txiki eta Edurne. Hortxe, Gorka, Amets eta Iratxe. Eta zuzeneko irudi hoiekin, Egunon, Jesus, ze moduz? Egunon, Ilazki, zurekin beti ondo. Zurekin beti ondo? Hori nopo esan bitzut? Jesus esaten gabiltz, bueno, egunon, urte berri batean. Urte berri on, urte berri on. Urtero elkartzen galalako. Bueno, antropologo soziala zaram, asko urtetzen zainik eta kulturala, pasio hori konpartitzen dugu. Ze garrantzitsua dan, Jesus, zure ikergaietako bat jaia badelako? Ze garrantzitsua dan? Umiei ikusgarritasun egon, umiak jaian parte hartu, guztiok parte hartu jaietan. Herri baten kohesi hori egiteko ez da, hiriarena, gizartearena? Hori da, beti esaten dut, baina herria ez da bakarrik gantxufla, herria, parkatu, jaia, herri batentzako ez da bakarrik gantxufla, dabe bai, beste gauza bat, sakonagoa. Eta herri bezala, identitate bezala, badauka bere gauzak, importanteak, garrantzitsuak, batez be, kohesioa, lortzeko, gizarte batean, gure bezalako gizarte batean, eta gaurko ekintza bereziki belaunaldi berriei transmisioa egiteko, ez? Blusa eta neskak etorkizunoan izango die, hemen oain plazan ari diren neska eta mutiko, ez? Horren, zentzu horretan jaiak banolabait zaintzen du urtian zehar sortu diren zauri guztiak, gatazka guztiak. Eta zentzu horretan importantea da jaia eta nola ez Gasteizko jaiak bebai. Eta ondo pasatu, ze beharrezkoa geuretzat? Bai, ondo pasatu, neu normalean aritzen naiz arlo akademikoan, baina nik onartu behar dut denboraldi magiko honetan, zatik jaiak badauka bere tempoa eta tempo hori magikoa da, pues neu saiatzen naiz bebai pasatzen ondo eta ematen ondo, bai duari be. Historialaria Jesus bebai ikusiko dugu irudi batzu 57 esan genuen, bueno, ba Zeledonen agerpen hori gustatzen zait Gasteizen, bestak beste herri batzuetan eta badauz panpinak, baina gero ez dira gorpuzten hemen bai. Hemen gero gorpuztu egiten da, pertsona bat agertzen da. Bai. Irudi zoragarriak dira, Bai. 1957 garren urteko jaio nintzen urtia. Abai, Bai. Ez ez du inguru, Frankismo bat. Bai, frankismo diktadura. Diktadura bat energian. Diktadura pean, baina, bueno, zorionez, alkate bati esker, bueno, irekiagoa, malguagoa zan, eta... Gargantuak egun urte bedai, Bai. Aldatu da. Danok bezgorant. Aldatu da. Bueno, alata guztiz, denboraldi iluna, dudari be, iluna, baina lortu zuten, zea, blusa batzuk, bultzatu zuten ekintza hau, eta lortu zuten Zeledon jaistea, lehenbiziko aldiz, hori, 57, eta behitxu, urtea pasatu die, gauza asko pasatu die irian, urte hauetan, zorionez bizigea bolada libre batean, baina jaia jarraitzen du, eta errituala Zeledonen jaitsiera, jarraitzen du. Jesus, zer dauka honek mitotik eta benetako historiotik, esaten dalako Zalduondoko baserritar bat ote zegoen sasoi baten, oso parrandizti esana, etortzen zana parrandara? Bai, oso ondo esan dezu, mitoa da, berez, ez dakigu egia zan, baina hemengo ikertzaile bat, Venancio del Val izenekoak, lortu zuen arakatzia, eta lortu zuen partida nazimentu izeneko bat, eta bueno, bai ez datu zuen, Zeledonio Alfola, Bizizela, Amengo, Urbildagon, zera, kale batin eta etxe berri bat ere haikizuela, eta fama zula. Berez, abestia bat zegoen, Amen Bitorizan, bat zegoen abesti bat ingoberatzen haitxak kantatzen zuena, txikitatik, neu txikian intzenean, eta Zeledon haitxuna Casanueva. Bueno, ospedezun, fama zun, pitxin juergista, txuflero, edatia beba, gustatzen zitzaion, orduan, giro festibo horretarako mitoa
nahiko aproposa dala uste dut, eh? Eta horregatik sortu zen. Leyenda, mitoa, historioa, kondaira, bueno, sinistu nahi dugu existitu zula, eta mituek badauke bebai indarra, eh? Zalantzabarik. Baino geso. Galdetu nahiko nizuke bebai, bueno, Zeledon atxo una casa nueva, Zeledon konventa nire balkon, eta esan dugu, orain euskeraz bebai, Zeledon etxe berri egindu, balkoia leio hon, eta, bueno, ba, azkenien tradizioak be, sortu egiten dira, aprobetsatu nahi dut, historialariari galdetzeko, tradizioak be momentu baten sortu egiten direlako. Tradizioak sortzen dira momentu batin, dudari gabe, eta mituak bebai sortzen dira momentu batin, behitxu bebai, beste jai batin, gabonaldia segertatu den olentzero mituarekin eta kondairarekin. Bai, sortzen dira, baina bebai aldatzen dira. Eta gizarte aldatzen den neurrian, tradizioak, mitoak eta erritualak, eta azkenean hori da, bizitzen ari garena, hori bebai aldatzen da. Gehiu esango nuke, ez badira aldatzen eta ez badira egokitzen, zorionez edo txarrez desagertzeko zorian daude. Nik uste dut momentuz Gasteizko jaiak egokitzen ari direla gaur eguneko errealitateari. Eta moldatu berrera eta identifikatuta sentitu noski eta sasoiekin aurrera joan. Jesus, ze derra dan beti zurekin egoti, plazer bat eskerrik asko urbintzearen. Berdin, esatzen dira. Ze eskuza bala zanan, ze lan zatozen beti, da ze plazer dan, hau ezabalik egoten nahi, ze hori entzuten. Juneiteke txuflarekin jarraitzeko. Txuflarekin jarraitu alzu, eskerrik asko, Jesus. Zuri. Musuta dana, hemen protokoloa aportuta, eskerrik asko, Jesus, Martxe. Jesus Prieto badu ebeste, hau beste, zeleron txiki eta durne ere presten ditugu, eta badatoz gure umeak, eta ikusiko dugu, eipa, musika plazan, Andro Maria Zuriaren plazan, eta momentu honetan amabiak eta hogeita zei minutu direnean ementxe ditut, neure onduen, bagaurko protagonista nagusiak, Zeledon Txiki eta Edurne izan dira, eta Iratxe Kalbo eta Ametxe guztu dira. Ze moduz, bikote? Kaixo. Ze ondo irizu bien? Bai. Ze moduz, Ametx, lehenengo impresioa? Bueno, nervio pizka, baina oso ondo. Erreza izan da, zeharkatzi plaza, bai? Bai, pasillo egin digute eta ondo. Pasillo egin da, oso guztara, jente asko egonda, eh? Iratxe guirudiak ikusten egon gara metik eta jendez beteta egon da. Zuen lagun danak egon dira? Bai. Bai, danak. Danak. Bueno, ze moduz, zuen izenak aukeratu, zeuen izenak entzun, aukeratuak zinetela jakin, eta zer sentitzen da, Amets? Ba, pues, posa, eta baina ere nervio pizka jakinez gero hemen etorri barzarela eta, bueno. Claro. Eta zer entzun donik, umetatik amaren tripatikia parrandan egoten zinela, zelan da hori? Bai. Nola da hori? Kontu hori? Pues, nire amateratzen zen, epa, ni berarekin. Claro. Eta zer da onena, Gasteizko jaietatik onena? Ba, paseilloak eta jolasak eta hori. Oso eta pasatzen zabiltzi, ez da? Egunero, atera zarete? Bai. Bai. Beitu, bestak egitu? Errepikamen hori, ia ikusten duzuen hori izan da, jaitsi direnean, bueno ba, kanpando erretik jaitsi direnean Zeledon Txiki eta Edurne, eta zuen agerraldi hori eta ikusiko dugu nola plaza zeharkatu. Bitu zen maien degondan, sekulako giro ba, degonda. Dortxe zatozi, ametx porzik ez zue, esku egora altzata. Lotxatu eta iratxe apurtzuet edo ez? Apurtzuet ez. Bitu hor ze guztara, bizok, saltoka, esan duzuet ez duan bebai. Saltoka eta dantza eginez, erakutsi guztiei, umeentzat ere badala festa, ez da? Bai. Bortxe, irudi horiek ikusiko dituzuen lasai etxien, seguru. Bai. Bai. Zer da jaiotatik onena, Amets? Ba, paseilloa, kuadriarekin egon eta gero gauean. Gauean be bai. Bai, hombre, gauean. Parrandista batzu zarie. Bai, ni bai. Bai, zu bai, Amets. Claro, da Zeledon izan da, hori hori ez da. Zeledon txiki izan da. Bueno, badakizu Zeledona aldatzen dala be bai. Datorren urtien beste bat izan da. Bai. Bueno, zain egon beharko gero Ametxe, nagusi zelanien igual zeu. Ni nahi dut izan. Zuk nahi zu ez da? Bai. Claro. Eta iaz gertatzen den Edurnerekin be bai, ez da? Neskak eta mutilek iratxe dano batera hemen, festan. Bai, ez da? Bai. Oso ondo pasa, zer egiko duzu egaur? Ba, gero orain jatera joan, paseillo egin eta gero igual aguantatzen badu gorputza kuadriarekin egon. Gorputzak aguantatuko dizu seguru, Ametx. Eskerrik asko bikote, etortziarren. Bai. Eskerrik asko ondo pasa. Bai, agur. Bortxe, Zeledon Txiki eta Edurne eta aratona dabiltze guztiak eta hementxe, bueno bai, duen lasai, bai. Bale, ikusi behar dugulako azken irudiak zuzenean egon gara, zer du da?
amabiak eta... Amabiterriak, amabiterriak puntu puntuan, eta placer bat, ebetiko moduan, Gasteizera gatozen bakotxien, astelena gaur, abuztu honen zazpigarren, eta ikusi duzu, gaur, umeen eguna, umeak protagonista gaur, ze garrantzitsua dan, umeak ume izate, umeak ondo pasatzie, jaien barruan jartzie, hemen gizartea guztiok osatzen dugulako txikienetatik, nagusienetara. Zoragarria izan da hemen zuekin egotie, eskerrik asko bestalde horretan izatearen, gogoratuko dizuet, etzi, hemen txizango gara labe bai, jaiaren amaiera izango da hori, baina oraindik aurretik, bueno, bestak beste 48 orduko parranda, beraz, gonbidapena egin, etorri Gasteizera sekulako giroa dagoelako, eskerrik asko, musio handi bat, agur.